etapa turrak Euskal Herrian astelehen honetan eta aurreko bi egunetan pilatutako jende andana ikusita, hau ere oso ikusgarria izango dela aurreratu daiteke. Gainera, ia Euskal Kostalde osoa zeharkatuko du lasterketak Zornotzatik abiatuz Baionara heltzeko. Ezkerraldea, Bilbo eta Urdaibaia da astelehenean bisitatu zituzten txirrindulariek. 193 kilometro batzen ditu hirugarren honek Euskal Herrian jokatuko den azkena. Zornotzatik abiatuko da eguerdian, Trabakua eta Milioioko mendateak igotzeko. Gipuzkoan sartu ondoren Itziarko gaina eta Oriokoan gainditu behar dituzte txirrindulariek eta Donostia mendebaldetik ekialderuntz zeharkatu ostean gaintzurizketa ere bai. Arlo politikoan ere esanai handikoa izango da etapa hau Euskal Herria zatitzen duen muga zeharkatuko duelako tropelak Baionako helmugarako bidean. Bertan Irun eta Hendaia artean agerraldia iragarria du gure eskuk, orain eguerdiko 12etarako. Aurreko bi egunetan bezala ikurrina handiak eta txikiak, Nafarrako banderak, arranorentzak, erabakitzeko eskubidearen aldeko aldarriak, presoak etxeratzearen aldekoak eta abarrak bide bazterrak betetzea espero da. Kirol arloari dagokionez Adam Jatesek jantziko du berriz elastiko horia Mikel Landa da lehen euskal txirrindularia 10. postuan. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko gunea, gaurkoan Frantziako turra izpide. Horia da Frantziako turraren kolorea, horia da liderraren elastikoa eta horiz margotuta dago probarekin harremana duen guztiak. Euskal Herriko hasiera honetan baina lehiakide gogorrak agertu zaizkio antolakuntzaren monokromiari. Zuriak, gorriak eta berdeak gaina hartu diote horiari, izan ere ikurrinek errepide eta kaleak estali dituzte egunotan eta horietako milakatan gure eskuren Euskal Herriak erabaki leloa irakurtziteken ikurrin uholdeak irudi ikusgarriak utzi ditu ikusi. Piztu dezagun benetan gu geu garena. Dramak itzali hortik dela uste badezu ez pentsatu eta segi inoiz egin dudan bida iluzena itxaso gorriko latuetan ibili naiz ibili ego haizetan kasko bat buruan eta bionetan erori naiz erori burua ustetan erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan gu geu garena. Aipatu dugunez, 3. etapa hastear da eta modu honetan Euskal Herria agurtuko du gaurkoan turrak, hala ere egia da Zuberara itzuliko dela berriz asteazkenarekin lasterketan. 7 Euskal txirrindularik parte hartzen dute turrean, baina momentuz ez dute etapa garaipenik lortu. Aiara aurreta dugu gaurkoan Zornotzan, izan ere ordu batak eta 4 hasiko da bertatik turra, ikustek zagun zer duen kontatzeko. Frantziako turraren 110. edizioa Bilbotik abiatu zen larunbatean eta lehenengo 3 etapek Euskal Herria zeharkatuko dute. 176 txirrindulari ari dira lasterketan parte hartzen 22 taldetan banatuta. Eta horien artean, 7 euskal txirrindulari daude. Mikel Landa, Peio Bilbao, Jon Izagirre eta Gorka Izagirre anaiak, Jonathan Castro Viejo, Alex Aramburu eta Omar Faile. Hori bai, euskal txirrindulari horiek, 7 euskal txirrindulariek ez dute momentuz etapa garaipenik lortu, baina ikusteke dago zer gertatzen den, azken batean 19 eguneko norgehiagoka dute oraindik aurretik. Eta, Euskal Herriak ez du Tourmalet bezalako mendate mitikorik, baina zalei esker, izugarrizko dimentsio hartu dute Euskal Herriko errepideek, ilusioa, gogoa eta aldarrikapenak ere nagusi izan baitira.
Hori bai, Frantziako turra aipatzen dugunean, bestelako gai batzuk ere erdigunean jarri behar dira, adibidez, 12 milioi euroko inbertsio publikoa duen ekimena dela, 6 kilometro ezi jartzen dituztela egunero, eta 150 bat kamio daudela lasterketa segika, ezta? Horrez gain, adibidez Bilbon, etxebizitzaren espekulazioa jarri behar dugu erdigunean, turra hasieraren bezperan, etxebizitza gau batek, 8.000 euroinoko kostua izan duela. Eta gero bestetik Frantziako turrak 1.800 voluntario eskatu zituen, zehazki enpresa horrek, adibidez, 2021 batean, 150 milioi euroko irabaziak eduki zituen. Beraz, enpresak irabaziak metatzen ditu eta bitartean langileak esplotatzen ditu, prekarizatzen ditu. Beraz, Frantziako turrak ilusioa eta aldarrikapenak ekarri dizkigu, baina aipatutako albondorioak ere aipatu behar dira. Hortxe Frantziako turrak gurean izaten ari duen eragina ikusten gabiltzaiara Zornotzan aurkitzen dela, ikusetagun zer dioten bertaratu diren herritarrek. Bueno, Zornozatik abiatuko da 3. etapa, hemen zaudete etapa hori astea dago, ezta? Eta, beste bibe bai jokatu dira dagoeneko Euskal Herrian, horiek ikusi dituzue? Bai, ikusi ditugu, hombre, beharrezkoa. Gehiago ikusiko gomendik pasatzen, así es que horrego behar da. Izugarria jendetza, oso izugarria, oso polita. Gainera jendetza, eta ikusi da nola errepide guztiak, Euskal Teleko kamisetak, ikurriñak, Nafarroako banderak, eta aldarrikapenez beteta, ezta? Egia. Eta mundu osoak ikusi du, Euskal Herria badela beste herri bat, Bai, abez saltzen dugun kanpokoak ikusteko. Ia etortzen bada zeuzer gehiagoetan. Eta bestea, hainbeste ikurriña. Kontua da, Euskal Zazpitzirundularik parte hartzen dute turrean, atzo Peio Bilbaok aukera edo galdu zuen, gaur etapan irabaztea zaila izango da, baina, agian sorpresak egon daitezke. Bai, baina, atzoko Peiona alegina ikustekoa zen, Ez zaila asko falta izan, baina, zeigo dugu, ondi barrengo da, berria landa bea berzuzera egiten duen, ikusiko dugu. Azkenean maila oso altua dago Frantziako turrean, hori egia da. Bai. Eta, ez dakit, Euskal Zazpitzirundulari daude, zein da zure gustokoena? Hombre, nik txondokoak, gustokoenak. Bai landa eta bai Pello. Ikusiko du beria baten bat, sorpresa baten bat egiten da, postasun pizka baten bat digurtela, besteik ez da Euskal. Eta hori lehia espero da, Vingegaard eta Pogatzaren artean. Horien birean artean zein da zure favoritoa? Digo, Pogatzar hobetate dagoen. Atzo ikusi genduna, ikusiko dugu. Turra oso luzea da? Bai, oso luzea da. Hore doze gertatu lehi. Eskerrik asko eta disfrutau. Bai, eskerrik asko. Frantziako turra gaurko etapa, Zornozatik abiatuko da, ez dakit, txirrindulari zalea zala? Ni esain beste, baina familikoak asko. Ni ikusten dut oso gutxi, telebistan ikusten da hobeto, politago eta ingurue izagutzeko hobeto, jenteak ezagutzeko zelakoa da ingurue, ganera irudiek iziten dira oso politak. 3. etapa Zornozatik abiatuko da, baina beste biak, Bilbotik lehenengoa eta bigarrena Gasteizetik. Ez dakit beste baten bat ikusi duzun. Bilbon egon nintzen, hasieran, eta Bilboko neko hasiera, bukaera, eta denpora asko, Jesarrit egon behaz, ez babalitxaroten hainbeste denpora, eta ondo. Denpora asko izaron behar da, baina, azken batean, giro aparta egon zen, ikusi dugu nola irudiak, Euskal Herriko errepideak, ikurrez, aldarrikapenez, bete dira, nola Euskal mundu osoan zehar ikuste da, Euskal Herri herri bat dela, Gainera, oso polita du zitzaidan, ze Nafarroko ikurriña asko, eta, ikuste zan, eta nik esan, oso ondo, aukera bat. Azkenean argi gelditu da, Euskal Herria herri bat badela, ezta? Eta hori ikusi da, ez dakizen bat telebistetan, ez dakizen bat herrialdetan. Bai, egia esan, hori da munduari, ikuspegi bat edo emateko da aukera on bat. Danak ez daude ados, baina, bai. Aukera orduan, eta, Euskal Zazpi txirrindularik parte hartzen dute turrean, ez dakit zein den zure gustokoa? Hombre, nik gehien ezagutzen dudana da Pello Bilbao. Da gehien ezagutzen dudana, bai, nik ikusten, ez naz salea orduen, momentu honetan, hemen gaude, eta, ikusi behar da, eta erakutsi behar da, ez?
Egia da, gaurkoan irabaztea, Peio Bilbaok adibidez zaila edukiko duela, ze esprintean jokatuko dute azken parte hori, atzoko etapa zena proposa, baina, bueno, agian Euskal bate... Nok daki, ez da bakarrik gaur egitea, baizik eta egunetan zehar egitea. Eta azken galdera bat, lehia espero da Vingegaard eta Pogacarren artean, dagoeneko ja ikusi da lehia hori, ez dakit, bi horien artean zein da zure favoritoena? Ideari bez. Nitzako danak dira honak, nik uste dut danak egiten dutela hor haien indarra. Batzu gehiago, daukatelako laguntza ere. Baina nik uste dut danak dira, nitzako irabazleak, danak. Osando, baskarrik asko eta disfrutau. Ikusten gabiltza, entzuten gabiltza gaurko etapa hasierara hurbildu diren herritarren ahotsak ikus dezagun geroz eta gutxiago falta da izan ere etapa hasteko, ikus dezagun zer gehiago duen aiera durreta kontatzeko. Argi eta garbi nabarmendu behar dena Ikurrinek eta aldarrikapenek edukitako presentzia, ezta? Izan ere gure eskuk aukera erabili nahi du, Euskal Herria 7 probintziaz osatuta dagoen eta erabakitzeko eskubidea duen herrialde bat dela mundu osoan zehar ezagutarazteko. Baina aldarriak eta Ikurrinak alde batera utzita, Frantziako turralen lehenengo bi etapek mugimendua izan dute. Normalean nahiko lasaiak izan dira, baina bihurriak izan dira lehenengo bi etapa hauek. Adam Jakesek lortu zuen garaipena Bilbon eta bigarren gelditu da bere anaia Simon. Eta hirugarren postuan bestalde Pogacar gelditu zen eta hori Mikel Landak ondo eutsi zion mailari. Eta bueno, beste kontu bat aipatu behar da lehenengo etapa horretan, zoritzarreko kontua izan ere, Carapaz eta Max jauzi ziren eta orduan akabo turra eurentzat. Eta bestalde bigarren etapan, Gasteiz Donostia etapan denak ezustean harrapatu zituen Victor Lafay azken kilometroan jo zuen erasoak eta etaparen garaile izan zen. Eta bigarren postuan amorratuta helmugoratu zen Banaert eta hirugarrena izan zen berriro ere Pogacar. Hala Adam Jakesek hirugarren etapa honetan maillot horia eramaten jarraituko du. Bueno, Frantziako turra larunbatean abiatu zen, gaur Zornotzatik igaroko da, jarraitzen ari zara, turra? Bai, noski, jarraitzen ari gara lehenengo egunetik eta egia esan itxel izaten ari da. Zapatukoa kristona izan zen, bai Gangurenen eta bai Piken, eta bueno, atzo Gasteizko irteera eta gero Donostira. Guretzako egun berezia Zornotzarra izan da, kristolako eguna eta espero dugu Baionara ondo heltzea. Zornotzarra zara, hemen zaude, eta beste etapa batzuetan egon zara, ez da, okertzen ez baldin naiz? Bai. Egon ginen zapatuan bertan, telebizatik jarraitzen, eta gaur bai gu hemen, eta gero umeak eta emaztea, lekeituen. Así que, familia guztiek jarraitzen da posposik. Eta, gaineraturrak aukera ematen du, Euskal Herria mundu mailan ezagutzeko, hemen ikusten zaitu da Nafarroako banderarekin, Euskal Teleen kamisetarekin, gainera irudietan ikusi dugu, ez? Nola errepide guztiek Ikurrinek hartu dute, Nafarroako banderek izugarria izan da, ez da? Bai, irtera oso berez izaten ari da, azkenean, Euskalduna gara, Euskaraz egiten dugu, Nafarrokoa, Ikurrina bai, herritasuna erakusten ari gara, herrigintza egiten ari gara, eta, etorkizuna begira, egun berezia, eta ez gaurkoa bakarri, baizik eta etorkizunera begira jarraitzu egin behar dugu horrela, así que, animo. Azken etapa bat gelditzen da Euskal Herria, egia da laugarren etapa, aste azkenean Zuberatik ere igaroko da. Momentuz Euskal txirrindulariek ez dute etaparik irabazi, agian gaurkoan aukerari ikusten dozu? Gaurkoa ez da erreza izango. Segurazki esprinera bukatuko da, baina egia esan, bai Peio eta bai Mikel horraurrien dauz, Jonathan eta bai badabiz, así que posik egoteko moduko. Eta, 7 Euskal txirrindulari horien artean, nork nahiko zenuke? Irabaztea, edo podiumean gelditze, edo zein da zure gustokoena? Bai Mikel edo bai Peio gelditzea kristone izango ditzateke. Peio hemen gertukoa dekogu, ganera lagun komunak dekoguz, así que, postasun handiz izango zan bai. Eta gero bukatzeko, lehia espero da Vingegaard eta Pogacarren artean, horien bien artean, nork nahiko zenuke irabaztea? Egia esan bien arteko lehia argia da, eta ganera lehenengo egunetik, normalean hau ez da gertatzen turrean. Egia esan ez duko favorito nagusirik, baina, nire umeek Pogacarrek irabazti nahi dere, así que, ikusiko dugu ze gertatzen dan. Ondo, eskerrik asko eta disfrutau. Eskerrik asko zuei, jarraitzu. Bai, hemendik abiatuko da, Zornotzatik abiatuko da turraren 3. etapa, ikusten zaitut txirrindulariarekin eta guztiz, ez dakit etapa egin duzu dagoeneko?
Zati bat egin dugu, baina, bueno, gero lan toketan da, eta, bueno, bintzete sali ikusteko torri gauna. Hirugarren etapa, dagoeneko 2 etapa izan dira, ez dakit, jarraitzen duzu Frantziako turra? Apurua bai, gustoko got, así que, bai. Eta ez dakit, beste Bilbon izan zen larun batean, Gasteizen abiatu zen atzo, ez dakit, beste etaparen batean egon zara edo hau da lehenengoa? Bai, Biberon egon ginen, ikusten, atzo kurtzetan be bai, eta gaur etapa ezingo da ikusi, baina bintzetan ambientera etorri gara. Gainera ikaragarria izan da, ez? Nola Euskal Herriko errepideak ikurrinez, Nafarroako banderez eta aldarrikapenez bete dira. Ez dakit zuek bai, egon zaretara aldarrikatzen, Euskal Herria herri bat dela. Bai, ikurrine eskuen soltau barik eta guztu frantzez danak dardarak eipini guzela, hain ja ez talako ambientik egongo. Gero Frantziako turrean, 7 euskal txirrindularik parte hartzen dute, egia da momentuz ez dutela etapa garaipenik izan, agian gaurko egunean sorpresarik topa ditzakegu? Gaur igual gatxau ez, atzo peio gehiagoan intentue, baina bueno, aurrera igual Jon Izagirrek edo ikusiko. Ustote aukera badauzela, ondino luzie da, así que euskaldune gogor, fijo, hori seguro ingo 7 euskal txirrindulari, ez dakiz zein da zure gustokoena? Gustokoena peio esango neuke ez, kompletuena edo, baina bueno, landa behor dau, beti esaten dau gogor dauela, ikusiko urten egitean. Ikusiko dugu Mikel Landak zer egiten duen orduan, baina bueno, lehia espero da ziur Vingegaard eta Pogatzaren artean. Azkenean, horretako batek ziurrenik turra eramango du, ez dakite zein den zure gustoko eta favoritoena. Ni Vingegaarden alde, baina esango neuke Pogatzarrek urten ez dauela errezitxiko. Oso da, eskerrik asko, disfrutau. Eskerrik asko. Hortxe Aiararen eskutik gaurko etaparen nondik norakoan, gaurko etapan gainera bada aipatzeko nola arlo politikoan esan nahi handikoa izango den, Euskal Herria ditzen duen muga zeharkatuko duelako tropelak, Baionako helmugarako bidean hain justu bertan, Irun eta Hendaia artean agerraldia burutzen ari da une honetan gure esku, 12etan hasita, bertan da Eki Atorrasagasti lankidea baita ere, kaixo Eki, eguerdion. Eguardion. Tira aipatzen gemiltzan, justu ikusten zaitugu gure eskuko kide batekin, ez? Zer duzuen abarmentzeko Irun aldetik? Alaxe da bai, Euskal Herria atzean utziko dugu, laster, baina gaur arratsaldean izango da hori, Baionan helmuga, ez ahaztu Euskal Herriaren zeharkaldi hau historikoa izan dela zentzu zabalenean, Euskal Geografia bakarrik ez, hizkuntza, bihotza eta erabakitzeko eskubidearen aldarrikapen zabalak hartu dituelako errepide bazterrak eta munduko hedabide askoren pantailak. Hori dela eta gaur, hain zuzen ere, Bidasoaldeko zubia, Santiago zubia, nazioarteko zubia ere izena badu, batzurentzako behintzat ofizialki, Espainiar eta frantsesentzako behintzat, baina gaurkoan gure esku dago aldarrikapen zuzena egin du. Zubia izan behar duela, eta ez muga. Bidasoaldeak ez duela muga izan behar inorrentzat, ez euskaldunontzat, ez zoritxarrez azken garaiotan bertan bizia galdu duten paperik gabeko inmigrante askorentzat. Edo nolare, zubiaz hitz egin dugun honetan, gaurko egunean ekitaldi berez egingo duzue, eta gurekin gainera baditugu bozeramaileak, eskerrik asko hasteko eta ben, gure zain daude kale jira noiz hasiko beraz. Irentzu bere jo, gaur zubia izan behar duela, zubia zertarako. Erantzuna badakigu gutxi gora bera, baina azaldu diguzu gaurko aldarrikapena zein da. Herri bat garelako, bai alde batean zein bestean. Beraz, ez ditugu mugak onartu behar. Bakarrik onartu behar dugu zubia izatea. Kultura, nortasuna, izakera eta hizkuntza bat garelako eta denok batera aurrera egin behar dugulako gure etorkizunean denok batera erabakitzeko eskubidea daukagu. Erabakitze eskubidea ikusi dugu, mendi, larre, itsasalde, errepide bazter, pozik, dago gure esku dago, ekimenak izan duen erantzunarekin. Oso pozik, mezua hor dago, herriak erantzun du, herriak beti erantzuten du, eta jarraitu dugu. Aipatu dugu, emaitza erantzuna bikaina izan dela. Gaur, zubirantza joango gara kale jiran, eta aldarrikapena da. Hori da, erabakitzeko eskubidea badugula herri bat garelako. Bidasoaren bi aldeetako jentiak osatzen dugu herri bat, kultura bat dugulako, hizkuntza bat dugulako, nortasun bat dugulako, guretzako hau ez da muga bat, hau zubi bat da, eta hori da gure esku aldarrikatu nahi duena, zubi lan horiek egitea, eta bereziki herri bat garen neurrean erabakitzeko eskubidea dagokigula, eta hori ozen esatea Euskal Herrian eta Europa eta baita mundutarako kultura eskaparate polita izan da, eta bueno,
harro gaude herri honek eman duen erantzunaz, eta benetan pozik, ez? Erortzen dalako, jentea argi ikusten duela, erabakiteko eskubidea guri dagokigula herri bagarelako. Turra bera, zubi bilakatu dugu, euskaldunok lortu dugu. Bai, dudik gabe. Turra zubi izan da, kultura arteko zubia, kirola, nortasuna, kultura, hizkuntzak, ikurriñak, ikaragarria izan da. Iruditzen zait munduari aurkeztu diogula hemen txoko honetan badaela herri bat, bere etorkizunaren jabe izan nahi duela, eta horretan konbentzituta gaude, eskubidea dagokigulako, eta egingo dugu, erabakitzeko eskubidea gauzatuko dugu, gaur espada bihar izango da, baina herri honek hori eskatzen du eta horre hongo gara. Ederki, Iñigo Urrutia, erantzun bere jo, gure eskubu dagoko bozeramaileak gaur, Irunen, laster abiatuko da kalejira eskerrik asko, geurean izateagatik, eta aipatutakoa kalejira orain hasiko da, arratsaldeko 4 buelta horretan igaruko du, Bidasoako muga ezagun hori, esan da bezala, Frantziako turrak, inoiz baino euskaldunagoa izango den, edo izan den Frantziako tur horrek, eta ekitaldirik ere ez da falta izango, orain kalejira abiatuko delako, baina ikustekoa izango da, mugaren igarotze hori, ikuskizun handia izango delako, ikurriñaz eta euskal ikurrez josa izatea espero baitugu, Bidasoaldeko Santiago zubia, gaur aldarrikatu den moduan, zubi izatea nahi dena, eta ez euskaldunon edo beste inorentzako muga. Hori da, ekine, adi jarraituko dugu, kontatuko diguzu baita ere laster, ea nola iragango den tira ez, kalejira hori, eta hori xe, mila esker Hirurei, gurekin tartetxago hartzaren eta gero arte. Gero arte. Atzokoan orda milaka gazteiz. Frantziako turrari harrera emateko Frantziako turraren 2. etapa Gasteiztik abiatu zen, Mendizabalatik hain zuzen ere, ondoren Arabako hiriburuko erdigunea zeharkatu zuen lasterketak, eta Nerea Gartia kontatuko digu jarraian nola igaro zen atzokoa. Eta turraren bueltakoekin gabiltzala, Jon Hernandez kirol kazetaria dugu kameraren beste aldean, arloko azkenak gure ganatzeko prest. Eguerdion, Jon. Eguerdion, zer moduz? Kaixo, tira, gaurko egunarekin gabiltza turraren bueltan jasotako erreparatzen, zuere txapelketa jarraitzen arituko zara egunotan. Jon, zer duzu azpimarratzeko? Bai, bueno, Frantziako turra berri nagusiena da, ez? Asteburuan martxan dago, azken finean, eta oraindik Euskal Herritik doa. Itxarronaldia luzea izan da, baina azkenean pasaden larun batean 2023ko Frantzia turra Bilbotik irten zen. Kriston giroa, lehenengo etapan, Bilbon helmuga, eta berriz ere ikusi duzun moduan oso giro ona atxo Donostian 2. etaparako helmuga. Irudiak ikusgarriak izan dira asteburu osoan zehar, errepidetan, sale kopuru handia egonda, eta kolore bizi batekin ikurriñak eta laranja nabarmenduta. Kirolari buruz berez hitz egiten badugu, Dan Yates erresuma batuko azpimagarriena izan da, Bilbon garaipena eta maiotoria eutsi
zuen, eta atzo Donostian Lafayette frantsesa pelotoia ustekabean harrapatu zuen batez ere Wout van Aert eta Pogačarrek bere lehen garaipena eskuratuz frantziarra. Euskal txirrindularien artean hitz egiten badugu, Pello Bilbao saiatu zen atzo Jaizkibel jetxeran eraso eginda, baina ezin izan zuen Donostian irabazle moduan sartu. Azkenean oso merezidun 5. postua lortu zuen. Orokor sailkapenean Mikel Landa murgiarrak 10. da, eta favoritoen artean dago liderratik 22 segundura. Gaurko ere ikusi dugun moduan etapa Zornotzatik abiatuko da, ordu bat barru gutxi gora bera, ordu bata eta laurdenean zehazki esan da, eta iparraldean Baionan hain zuzen ere bukatuko da. Euskal Herriko azken etapa da, Euskal Txirrindularien 3 egun magikoa betetzen, eta gaurkorako sprinterrak paper nagusia hartu beharko lukete. Bai, ez, adi izango gara orduan, esan duzun bezala ordu bete barru, eta txirrindularitzaren bueltakoak aipatuta estropadei erreparatuko diegu jarraian jon, izan ere Zierbenak eta Arraun Lagunakek irabazi dute Euskolabel eta Euskotren ligaren hasieran, ezta? Bai, kirol gehiago dago, Frantziako turra baino, eta Zierbana nagusitu zen atzo 2023ko Euskal Label Ligako lehen banderan. A Koruñako uretan lehia ostean. Hondarribia izan da 2. Getare 3. eta Orio 4. Estrainako txandan aizen nagusitu zen Hondarribia, estropada 21 minutu eta 56 segundotan bukatuta. 2. txandan ordean Zierbena izan zen honena, Oriok indartsu ekin zion estropadari, baina Zierbena izan zen lehen ziabogan. Eta ordutik inork ezin izan duaren erritmoa jarraitu, beraz, Eusko Label Ligako sailkapen nagusiko lehen postuan da Zierbena, 12 punturekin, 2. da Hondarribia, 11 puntu, 3. Getaria, 10 puntukin, 4. Orio, 9 eta 5. postuan Urdaibai dago 8 puntukin. Bestalde, emakumezko Euskotrena Liga ere martxan jarri zen atzo 6. Zidade da Koruña banderarekin, eta kasu honetan Arraun Lagunakek irabazi zuen. Hasiera-hasieratik Arraun Lagunakek lidertzan jarri zen, eta lehen luzean zuloa ireki zuen aurkakarieko 8 segundo atera zizkion Tolosaldeari, 10 Donostiarrari, eta 44 Tirani. 2. eta azken luzean ordean, Tolosaldeak eta Donostiarrek euren desabantaia murriztu lortu zuen, baina Arraun Lagunak buruan mantendu zen eta lehen txanda irabazi zuen 11 minutu eta 58 segundukin. Beraz, elkapen nagusiko lehen postuan da Arraun Lagunak, 8 punturekin, Tolosaldea da 2. 7, Donostiarra 3. 6 eta Orio 4. 5 puntukin. Beraz, hasieran esan duzu bezala bada kirolik turretik arago, eta horri helduta ere aipatzea jo nola Jakak eta Altunak Sanfermietako lauterdiko finala jokatuko duten, hemen zer da nabarmentzekoa? Bai, hori da. Eri Jakak eta Jokin Altunak Sanferminetako lauterdiko final handia jokatuko dute urrengo ostiralean, Uztailaren 7an, Labriten Iruñan, Jakak Mikel Urrutiko menderatu zuen 22-16, atzo jokatutako final erdietan Elgetan, eta oso osteburu gogorra izan da Lizartzako pelotariaren txat, dagoeneko larun batean ere partida izan baizuen Zaldibarren Iñaki Artolaren aurka, kasu honetan, emaitza 22-10 izan zen. Altuna 3. bere aldetik finalerako txartela eskuratu zuen Joseba Azkurdiren aurka, larun batan ere, baina kasu honetan sopelako frontoian. Amezketako pelotaria garaipena eskuratu zuen, 22-13, baina esen erraz izan, markageilua marna zegoen, hori bai, hortik aurrera Altuna nagusitu zen. Finala hurrengo ostiralean, 11etan Iruñean izango da, Altuna eta Jaka horrez aurre, eta oso aste interesgarriena Labriten Iruñean Sanferminetako jaietan azken partida Uztailaren 14an izan da bikoteko finalarekin. Ondo da, Jon, bada informazio guzti honekin hemen utzi behar dugu konexioadi jarraituko ditugu aipatu dituzunak, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko, agur. Tira eta kirolen bueltakoa korrela azken egunotan jaso direnekin Irunera joko dugu berriro ere, izan ere Irungo alkateak lehenengo aldiz harrera egin dio alarde parekideari. Egun historikoa izan zen iragan ostirala, alarde parekideko generalaren esanetan. 1900 gizon emakume inguruk parte hartu zuten desfilean, eta lehenengoz gizonezko bat atera da kantinera. Alaxe kontatu zigun Udane Arbeolankideak.
Aurrera pausoak ematen ari dira Irunen. Ekainaren 30 iristarekin batera, San Martzial egun handian urteroko alardeari ekin diote tradizioari eutsiz, baina zenbait ohitura hautsiz. 25 urteren ostean Irungo alkateak lehenengo aldiz egin dio harrera alarde parekideari, Jose Antonio Santanok. Historikoa izan da harrera hau, eta bakearen bidean pausoak ematen ari dira irundarrak. Santano alkateak azpimarratu du normaltasunez hartu behar direla bi alardeak, bakea nahi dela festetan eta instituzionalki errespetu berbera merezi dutela alarde publikoak eta tradizionalak. Gauzak aldatzen ari direla dirudi horren beste haserre eta negar eragin dituzten alardeetan. Udaleko talde guztiek egin diote ongi etorria desfile mistoari, eta hiriko bandera Oiana Brionesek Iruko udaleko EH Bilduko bozeramaileak eman du. Parte hartzaileek ilusio handiz bizi izan dute eguna, urteko egunik handiena eurentzat, eta 25 urteren ostean horren beste aldarrik eta borrokak bere erantzuna izan du. Baina historikoa ez alkatearen harrera soilik, izan ere lenda bizikoz gizonezko bat atera da kantinera gisa, Antxon Jauregi Bidal. Malkoak masaietan zituela iritsi da San Juan plazara. Inoizko jendetsuena izan da urtengo alarde parekidea. Maite Bergara generalarekin batera, 1900 partaide inguru izan dira goizeko desfilean. Eta denen ahotan aldarri bat zen, emakumeek alardean parte hartzeko eskubida dutela. Egia da, jasela gara ateratzeko, alere ondo egon da, pero hori. Lotxagarria dela, 27 urte irandu duela, ateatzeko guri ikustera. Nire ustez, matxista galanta bat da. Elkarrekin gindoa zen momentu horretan eta esan diot gainera, osea, wow, alkate atera da eta geratu gara dena flipatuta. Bai, sorpresa izan da guztiontzat. Komentatu dute gero, komentatzen zela zerbait, agian urte hontan, baina bueno, nik ia urte guztietan entzun dut, eta azkenean inoiz ezen ateratzen, dirudi pausua eman dula azkenean, bueno, garantzitsua eta beharrezkoa, ja. Tipo, ni ez nekien ezen ateratzen, baina orain ateratzea, normala iruditzen zait, tipo, bestela asko, tipo, nabaritzen da bat nahiago duela bestea baino, eta orduan nire ustez normala da. Alde batetik poza, atera delako, lehengo aldiz, ikusi digula, notatu dela hemen gaudela azkenez, baina ez aldetik penagarria da 25 urtetan bakarrik behin ateatzea, aurten ez dela berriro presentatuko, badakilako ez ditula botoa galduko, baina bueno, positibo izan da poza, ez? Osea, urrengoak ere egiten duten berdin. Bazela garaia, ez? Ez dakit, kosta zaio, tipoari. 25 urte ondoren gauzak aldatu dira, beste itxura bat hartu dute eta tokatzen zen ikuste baitere. Gogo utxikin, uste dut, gogo utxikin eta tente. Baina, atera da, gutxienez, hemen gaude, hasi que a tope. Azkenean, da lehenengo aldia. Un poco de sangre, Santano, me cago en la mar. Berriro eren egun 57 urteko emakume bat hil zuten Iruñeko Ermitagaina auzoko Anaiak tabernan goizeko 9 aldera. Arma zuri batekin egindako zauriak zituen Iruñeko udaltzaingoak, haren bikotekidea atxilotu zuen 51 urteko gizonezko bat hiltzailea zelakoa hain zuzen gizonezko hori bera joan zen Iruñeko udaltzaingoaren komisariara goizeko 10 aldera eta aitortu zuen berak hil zuela emakumean azaldu zuenez, eztabaida bat izan zuten eta gero hil egin zuen. Atxilotuak bere burua entregatu zuen modu honetan. Udaltzainak eta Espainiako polizia establezimendura iritsi zirenean, emakumearen hilotza topatu zuten bertan, bikote izateaz gainera, Anaiak tabernan bazkide ziren eta elkarrekin bizi ziren, emakumeak 3 ume zituen eta haien testigantza jasota ondorioztatu dute hilketa matxista izan dela. 57 urteko emakume bat izan da Iruñeko Ermitagaina auzoan asteburu honetan erailketa matxistaren azken biktima. Gizon batek bikotekidea eta bazkidea zena hildu eta ondoren bere burua entregatu du udaltzaingoan. Erasotzailea eta biktima biak txinatar jatorrikoak dira.
Ermitagainako Anaiak tabernako bazkideak ziren, eta taberna horretan hilabete inguru zeramaten elkarrekin lanean. 100 lagun bildu dira igande guerdian Iruñeko udaletxe plazan erailketa matxista salatzeko kontzentrazioan. Emakumeok ehunka eraso mota jasaten ditugu gure egunerokoan. Feministok oso argi daukagu hori. Argi daukagunez arazo egiturazkoa dela. Sistema heteropatriarkalaren ondorioa. Eta ez dela etengo gizartea egituratzen duen matxismoarekin amaitu arte. Kontzentrazioa isiltasunan izan da eta bertaratutako entxalo zaparrada batekin baino ez da hautsi. Eguraldia lagun izan ezen arren, jende handan abildu da hilketa gaitzetsi eta biktimaren familia eta lagunei elkartasuna eta maitasuna adierazteko. Eta Iruñan garela gaizadatuta urtengo San Fermin jaietan 16 peinek dantzan jarriko dituzten pankartak jakina dira dagoeneko, baita federazioaren 25. urteurrena ospatzeko egitaldia nolakoa izango den ere, Enrique Maia aurreko alkatea, Osasuna eta Errege Kopako finala, eta Irulegiren eskuaren aurkikuntza izan dira oihaletako protagonista nagusiak. Nafarrako gobernuak musikariak ikastetxetan programa etetea erabakizuela salatzeko agerraldia egin zuten ostiralean hezkuntza departamenduaren aurrean hainbat musikarik antzirela, baina berri ona jaso zuten egitasmoa ez da bertan bera geratuko azkenean. Izan ere hezkuntza departamendua ez beste batek hartuko du proiektua bere gain aurrerantzean, herritarkiko harremanetarako departamenduak Euskara Bida Institutuak kudeatuko du modu honetan. Kabila altxatuz gero Euskara Bideak hartuko duela aurrerantzean musikariak ikastetxetan programaren ardura guri inork ez digu ezer komunikatu, ez digute deirik egin. Baina noski, izugarri posten gara, musikariak ikastetxetanek aurrera egingo duelako. Ederki prestatua eta guztiz interesgarria. Errepikatzeko modukoa, dudari gabe. Esker mina. Eta izpide Euskara Abentura abian daie hasierarekin eta uztailaren 11an iritsiko da Añanara. Gazte talde batek Euskal Herria zeharkatuko du euskal kultura, osasuna, ekologia eta parekidetasun balioak sustatzeko nahian. Guztira 125 gaztek parte hartuko dute ekitaldean aurten. Erantzun bat epia, zauzima
Eta tarteka ingurumena aipatu dugula, adi jarraian berorren defentsan egin diren azken protestei. 150 milioi eurokoa izan daitekeela. Herritarren gehiengoari kalte egin diezaiokeen proiektua bultzatu behar aldute instituzio publikoek ekonomikoki. Eta mobilizatzea ezinbestekoa daukagu. Beste eskualde. Honekin politika arlora salto Gipuzkoako Foru Aldundiak etapa berri bati ekin dio dagoeneko Ider Mendoza aldun nagusiaren hitzetan ostialean jakinarazi zuen hortzuk izango diren Foru Aldundian izango dituen gobernakideak eta haiek 24 ordu baino gutxiagoan hartu dituzte euren karguak. Lehen bilkuraren ostean herritar guztien ongizatea babesteko konpromisoa adierazi dute eta erronkatzat jo garai berriei erantzutea. Araban bestaldetik bigarren itzulian eta gehiengo soiarekin aukeratu zuten Ramiro González jeltzalea, Arabako aldun nagusi 24 batzarkideen babesa izan zuen, bere taldeko 15 eta PSeko 9, gehiengo osotik 2 batzarkideren faltan PPek zuri bozkatu zuen eta oposizio eraikitzailea agindu zuen gobernuari akordioetarako eskua luzatuta. Elkarrekinen 3 batzarkidek eta Voxeko ordezkariak ere zuri bozkatu zuten. Hirugarrenez jarraian hartu zuen Gonzálezek Arabako aginte makila, azpimarratzekoa da, Gorka Urtaran Gasteizko alkate ohiak gizarte politiketako foru diputatua izango dela. Ramiro González jeltzalea Arabako diputatu nagusia izango da 3. jarraian, 2015ko foru hauteskundeen ostetik izan da karguan. EAJ eta PSren arteko akordioari esker lortu du izendapena. Hala ere, oraingoan gehiengo zorik gabe. Gauzak horrela oposizioko taldeekin akordioak bilatzera behartuta izango da foru gobernua. Besteak beste aurrekontuak edota bestelako proiektuak aurrera ateratzeko. Aurreko legegintzaldian 27 batzarkide lortu zituzten EAJak eta PSek. 2023-2027 legegintzaldian berriz 24. Guztira 51 batzarkide daude, eta 26 behar dira gehiengo osoa izateko. Bozketan, EAJak lortu zituen PSeren botoak, EH Bilduk Eba López de Arroyabe hautagaitza aurkeztu zuen. Beste alderdiei dagokienez, Elkarrekin Vox eta PP abstenitu ziren. Foru gobernuan EAJak 6 sail zuzenduko ditu eta PSek beste 3. Ramiro González Arabako diputatu nagusia izango da. Cristina González lehen diputatu nagusi ordea eta enplegu merkataritza, turismo eta foru administrazio foru diputatua. Itziar Gonzalo, 2. diputatu nagusi ordea eta ogasun finantza eta aurrekontuetako foru diputatua. Jone Berriozabal berdintasun euskara eta gobernantzako foru diputatua. Sarai Zarate ekonomiaren garapen eta berrikuntzako diputatua. Gorka Urtaran gizarte politiketako foru diputatua. Anatz Gorrotzategi lurralde orekako eta lurralde antolaketako foru diputatua. Jon Nogales mugikortasun jasangarriaren eta bide azpiegituren foru diputatua, Amaia Barredo iraunkortasuneko, nekazaritzako eta natura inguruneko diputatua, eta Ana Delbal kultura eta kiroletako foru diputatua. Gauzak horrela astearte honetan izango da karguatzea.
Bizkaira etorrita Espainiako gobernuak uko egin dio Usansolo udalerri gisa erregistratzari Madrilek argudiatu du Usansolok ez duela gutxieneko biztanle kopurua. Kudeaketa batzordeak ebazpenaren kontrako errekurtsoa jarriko du. Usansoloren bueltakoa gala Frantziara begira jarriko gara orain, izan ere, Frantziako poliziak joan den asteartean tirozi zuen Nael gaztearen hileta egin zuten egun. Parisko aldirietako Nanterre hiriko meskita batean senide eta gertukoekin bateratu zenak lagun bertaratu ziren Naelen heriotza salatzera eta justizia eskatu zuten. Gobernuak oraingoz azken egunotan protestetan izan diren liskarrak gaitzestera bideratu du bere diskurtsoa, baina ordezkari publikoen artean poliziaren esku hartzeari buruzko hausnarketa eskatu dute zenbait ahotsek. Gurera hueltar, EAeko lehenengo esnebei baserri ezdigarria Oiardon dago, Araban, bada baserriko bateak ireki dituzte eta bertan izan da Hamaika Telebista erne. EAeko lehenengo esnebei baserri ezdigarria Araban kokatu dute. Leire Zaezek, 32 urteko emakumeak eta Jonek bere anaiak gurasoen gandik eta Aitona Monen gandik ikasi dute nola zaindu, elikatu eta jetzi behi bakoitza. Gaur egun Oiardon duten baserriko ateak ireki dituzte umeek eta nahi dutenek bertan zer nolako lana egiten den ikusteko. Baserri familiarra, ekonomia zirkularra, animalien ongizatea, jasangarritasuna eta teknologia dira baserri honen gidalerro nagusiak. Bueno, ezigarria izan daiteke, esaten dugu horrela, umeek pizkat ikusteko lana dagoela hemen, ez da bakarrik esnea gestarena, garrantzitsua dela, baina bai guzti horren atzean dagoen guztia, baserritarrak egiten dute lana, hori bai da garrantzitsua, eta esaten diegu landa guztiak zaintzen dizkigutela, igual udari begira orain zuten arrisku eta sasiak kentzen dizkigute, zuteik murrizten dira, beraz da pizkat hori barneratzea pizkatxo bat umei eta datorrenari pizkat kontzientziatzeko hori dagoen, atzean dagoen lan guztia, ezta? Gero bai familiak egiten duten, ezta? Bai jateko, prestatzen dituzte larreak zaintzen dituzte, prestatzen dituzten bitartean, da pizkat hori, ez da, haiek ikusteko dagoen lana, guzti horren atzean dagoen lana. Guztionen hori, esne litro baten atzean dagoen lan guztia erakusteko, eta hemen bai ingurua delako ezin hobea, eta batez ere hemen daukagun baserritarra, Leire emakumea, gaur egun
belaunaldi hori galtzen ari dela eta beste belaunaldi bat jaio dela hemen, ezta? 32 urteko neska da, gaztea eta erabaki du jarraitzea honekin. Hemen lantzen duguna animalien ongizatea da hori fundamentala da, funtsezkoa da. Azkenean behiak ondo egonda, esne bai ona izango da, kalitatezkoa izango da, ezta? Orduan behiak hemen daukaten ongizatea da helburu nagusiena, haiek ondo egoteko batez ere, eta bebai prozesua eta zelan da, esnea, produzitzen den esnea ona izatega eta kalitatezkoa batez ere. Gero teknologiari begira, asko laguntzen die gaur egun familiari, ezta? Hemen lan asko dago, janaria prestatu, garbitu, lan asko dago. Beraz, robota izatea, haiei denbora ematen die beste gauza batzuk egiteko, ezta? Lehen dela asko, esnatu behar ziren goiz, gestu behar ziren eskuz egiten zuten, orain badute robota, beharra dutenean joaten dira bakarrik robotera. Robotori da, gesteko robota, beha beteta dagoenean, gestu beharra daukanean, bera badoa bakarrik, garbitzen die errapeak, infrarrojo batzuekin tutuak ipintzen die, eta hori ordenadore ipintzen die tutuek, eta esnea ateratzen da. Eta horrez ez da egon behar baserritarra. Horrek ematen dio denbora beste gauza batzuk egiteko, ezta? Jasangarria garela esan dezakegu, hori, gu azkenean lurrari bueltatzen diogu lurrak emandakoa, ezta? Azkenean jasangarritasun hori garrantzia dauka eta gu gara gai hori asimilatzeko. Produzitu duguna, gai gara hori produzitu duguna gero lan egiteko horrekin, ezta? Orduan, zirkularitate bat egiten du horrekin eta jasangarria garela esan dezakegu. Arabako Oiardo herrian dago Kaiku baserria kokatuta, Altubeko ordainlekutik 7 kilometrora. 80 hektaria instalazio espezializatuak eta 60 behi ditu. Familientzako eta ikastorentzako ireki dituzte euren baserriko ateak. Bertan ezagutuko duten nola ekoizten den 0 kilometroko litro bat esne. Nola hartzen duten esnea behietik. Robotak zeni esnekien uste nuen zen ikusi ditut bideoak, atera zirela jendea holan eta esnekien hain aurreratuta zegoela baserriak. Nik esnekien txutxeak ematen dizkioren. Ni 24 gradutik goia eta ezin dutela egon. Eta esnekien osten dutenean esnea, beroa ateratzen dutenean, bero hori erabiltzen dute behientzat bero edateko zergatik, ez zaizkio gustatzen urrotza. Harritu nahi zergatik, jaio berriak jadituzte 40 kilo, gero 300 kilo, eta gero ja nagusia gehiago. Eta ere 60 kilo ere. Jaiotzen dira bakarrik beko hortzekin, goikoak hori flipatu dut. Beia bat dagoenean orduan, bakarrik ematen zaio lehenengo 7 hilabetetan esnea, eta gero beste 2 hilabetetan bakarrik lastoa zergatik. Ume aterakoetan, deskantzatu egin behar du. Asko ikasi duzu, ez da? Gustatu zaizue bizita? Pilla. Arabatik mugitu gabe, baina kultura arlora salto eginda Gasteizko jazaldiaren 46. edizioa gaur hasiko da. Aurten Mendizorrotzako eta Printzipal Antzokiko kontzertuez gain beste hainbat lekutan antolatu dituzte ekintzak.
Eta kulturarlokoekin bukatzeko berriz, Irisarriko azkena izan da urtengo Euskal Herria zuzenean festivala. Atzok egunarekin eman zitzaion bukaera egitara zabala izan duen jaiari begira nola iraganden. Mil esker Irisarri eta betira arte! Gora jatzezeta eta gora egia! Animalia naiz eta Eskola begia gugira, gugira, gugira. Horrela iritsi gara gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaerara, eguneko solasaldiari ekiteko laster gara bueltan. Urritasun edo desgaitasun funtzional edo bestelakoak dituen personen gizarte batean, persona hauei gaitasunak eskaini behar dizkion gizarte bat beharrezkoa da. Eta horretarako inklusibitatea ezinbesteko kontzeptu bilakatzen zaigu. Norabide honetan lanean dauden egitasmo eta ekintza ezberdinak ezagutzen ditugu. Eta hain zuzen ere, horretaz arituko gara gaur. Erreportaje eder bat prestatu dizuegu, gainera solasaldi bat beti bezala gaiari erantzunez adituak diren personekin eta bukatzeko nola ez, Koldo Gartziaren errezeta goxo bat. Beraz, badakizue. Ongi etorri, deno topaleku den geltoki honetara. Kaixo, Maria naiz, Iruñerriko Lilo taldetik, eta, gure lehen diska izango denaren lehenengo singela igo berri dugu, Uriaren kolorea izenekoa, bideoklip zoragarri batek lagunduta, Barbarak eta Davidek zuzendutakoa. Eta besterik gabe jakinarazi entzungai eta ikusgai duzuela, YouTubeko plataforman zein Spotifyen, eta ilusio handiz igo dugun eta kaleratu dugun singela denez, besterik gabe espero dugu gozatzea eta disfrutatzea. Esker mila, musu handi bat!
Tira, ordu batak iritsi direla, aldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, horretarako hemen ditut Albo Banatan, Carlos Renedo eta Carmelo Landa, ondo etorri. Eta tira, gaurko gai nagusia badaukagu turra aipatzeko, izan ere, ez dakit jarraitu duzuen azken egunotan, hainbat eta hainbat titular badatoz ez, lotutan nola zenbat ikurrinek hartu dituzten errepideak, beste hainbat aldarrik baita ere, badaukagu bideo bat, ez dalako irudiekin eta helduko diogu gaiari. Piztu dezagun benetan gu geu garena. Senaren bideak berpiztu, oraingoz dramak itzali. Itxaso gorriko latuetan, ibili naiz ibili edo haizetan, kasko bat buruan eta bionetan, erori naiz erori burua ustetan, erantzunik gabeko arne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan gu geu garena. Ez ikusten gabiltza ikurrinak, ikurrin erraldoiak baita ere, ez hasieran ere ikusten genuen Urdaibain eraikin nahi duten Guggenheim horren aurkako mezuak, ez dakit zuek jarraitu duzuen, hasieratik onaturra. Bai, hasieratik eta harreta hondiz gainera, Bilbon egon da gainera, Bilbon izan zen lehenengo etapa, eta ez hori bakarrik aurkezpen ere bai. Ostegunean egon nintzenia aurkezpenean, da bereziki interesgarria iruditu zitzaidan zergatik. Begira, hemen alde garrantzitsu batzuk daude aurreko edizioekin. Lehenengo eta behin aurkezpenean euskara erabili zen, lehenengo hizkuntza euskara izan zen, nik uste du gainera oso ondo erabilia, eta gero frantsesa gaztelerarik esen entzun, ia. Eta uste dut horrek zerbait adierazten duela, ez da herri honek, Euskal Herriak ez duela gazteleraren beharrik komunikatzeko gure artean batetik eta bestetik munduarekin. Nik uste hori oso interesgarri izan dela. Eta bigarren, gure esku dago egin duen dei orokorrari jarraituz, agerpena dago, nazioaren, Euskal Herriaren agerpena, hemen erakusten da argi eta garbi herri bat dagola, herri bat bere gobernu propioa nahi duela, eta bere burua gobernuatu nahi duela. Da nik uste aukera hori izan dugula, ari garela agertzen, eta munduan ari dira ikusten. Nik aukera izan dut, etorri diren kasetari batzuk, nazioarteko kasetari batzukin hitz egiten, eta inok ez du bakarrik kirolaz hitz egiten. Kirola oso interesgarria da, ni oso txirrindula salea naiz, eta tur salea, ez da, eta horretaz ere hitz egin dugu, baina danak galdetu didate Euskal Herriaz, Euskal Herriaren egoera, zer eskatzen dugun, ze arazo daukagun une honetan. Hegoaldeko etapak oso interesgarriak izan dira. Lastima Nafarroa Purbeta aldera gelditu dela, baina oso interesgarriak izan dira, eta orain ikusiko dugu iparraldean ze gertatzen den. Ze, klaro, antolaketa ofizialarentzat, turraren hasiera Euskal Herrian amaitu egiten da. Beraiek uste dute orain Frantzian kokatzen dela turra, ez da horrela. Oraindik ere, noski, laster ikusiko dugunez, gaurko etapa Euskal Herrian kokatzen da eta amaitu egiten da, eta oraindik ere, bi egun barru, Zuberoa ere bizitatuko du turrak, ez da? Orduan, laburtuz eta lehenengo balorazio bezala nik uste oso baikorra dala. Alde askotatik, naziogintza, herri honen naziogintza bultzatzeko aukera aparta eskaintzen digu. Aipatuzu ez, hasiera nola aurkezpena Bilbon izan zen, Bilbotik abiatu eta bukatu lehen etapa baita ere, ez? Zu bere bilbotar gisa nola ari zara bizitzen egun hauek turraren bueltan. Bilbotarra eta ni ere txirrindua salea naiz, eta praktikatzen dut kirola, txirrindula
praktikatzen dut, eta gustatzen zait, eta saldo horretik egon gara komentatzen, ni hori, iaz egon nintzen Alpeetan turra jarraitzen, Pirinetara juten naiz lagunekin, uste dut, turraren atzetik daudela ere bai, badago, ez bakarrik espektakuloa da ambientea, da jendea ezagutzea, bada niretzako kirol bat nahiko ematen duela aukera, lagunekin ere pasatzeko egun oso, eta uste dute hor, ni adibidez aurkezpena jarretu nuen telebistatik, eta irutu zitzaidan, Karmelok esan duena, bentsate asmatu zela formatorekin, asmatu zela hizkuntzarekin, eta gustatu zitzaidan. Larun batean berriz jarretu nuen kaletik sale bat moduan, eta nabaritzen duen, zegoen ilusioa jenaren aldetik, eta ilusio bat, batez ere, kolektibo moduan adirazteagatik, Euskal Herrian badagola herri bat, badagola ere bai izaletasun oso propio bat, eta uste dut orokorrean bi aldagaiak ez bakarrik txirrindularekin, orokorrean elkartzen direnean, nazioaren aldarrikapena eta kirol bat edo zaletasun hemen egiten dugun moduan, ikusten dira olako irudiak izan direla, niretzako ikusgarriak, eta gustatuko litzaidake jakita hori, agertu gara munduan, agertzen da mundu honetan gutaz esan dutena, adibidez, Maite Ubiriak egin zuen kronika bat garan, Bizkat Frantziako telebistan zenolako estabidak izan duten eta horrela, eta gustatuko litzaidake jakita politikoki badakigu politikoki ere ematen direla olako eztabaida gainera turraren emanaldiak dira luzeak eta hitz egin behar da denetarik, badaukate tarte hitz egiteko denetarik, hori gustatuko litzaidak, eta gero hemen badago edo ez irakurketa bat, eta, evento guztietan moduan, nik uste dute badagoela B aldea, eta horre bai azertu behar dugu. Eta da, ez orain, baina pasatzen denean guztia da, adibidez, lehenengo garintasunarekin jakitea, zenbat ordaindu dugun, eta gainera kasuntan euskaldunok ordaindu, administrazioak zenbait ordaindu duen, eventu hau hemen egoteko. Eta horrekin ere bai, ez dut esaten bakarrik elementu txargitza, baina ere jakiteko ere bai, eventuak ekartzea hirietara, ez dela zer doainik etortzen dela, horrendu behar direla, ondorio batzuk daudela, ekonomikoak, ikusiko ditugu zentzu diren, aurrera begira ondorio batzuk, beste ondorio batzuk engo dira, segurazki turismari begira eta horrela, eta uste dut guzti hori sartu behar dela ere bai ekoazioan, egiteko valorazio bat integral bat. Egun da, unaztaiz zerra gaitu nahiko zenuken? Bai, Carlosek egin dituen galderak ez da, ni neuk ere egin dizkio neure buruari, da saiatu naiz hori argitzen. Zemat ordaindu den, nik dakidala aurkitu den datua da Jaurlaritzak 12 milioi euro eman ditula turraren antolaketa bultzatzeko hemen, ez da? Diroa asko da, noski, eta hori ezagutzea komeni da edo zein kasutan, jende jakin behar du. Nik uste nolanei ere baloratu behar dela hori turra berak hartu den dimensioa, dimensioa jendearen artean, herritarren artean, ikaragarri handia da, nik uste dut, beraz hor nolabaiteko erreparto bat egin behar da noski, eta gero daukan kirol dimensioare bai, ez da, eta Euskal Herrian gure nortasunarekin daukan lotura, nik uste kirol mailan ere bai, eta estatuek ukatu egiten diguten bitartean federazio propioak izatea, da gure kirolaren jabe izatea ukatu egiten digutenean, balako fenomenoak garrantzitsua dira dudarik gabe, baloratu behar da dana, ez da. Eta gero bigarren galdera nik ere egin dut, hau da, klaro, Frantzia parte implikatua da, Espainia bezala, ez da, estatu biak implikatua dira. Ordan izaiatu naiz, horko ez diren beste kasetari batzukin, modu objektiboago batean edo ikusten duten batzukin aukera izan du, beraiek eskatuta gainera elkarrizketak eta argitzeko, aspaldiko ibilaldi Europarroietan nola baitia fitxatu ninduten bozera mane modura eta hola deitzen haute, eta adibidez bat emango dizut, François Oraban, hau da belga da, kasetari belga oso ezaguna, orain zuzendu egiten du aldizkari bat, eta irakaslea da Lobainako Unibertsitatean ere,
eta honekin egon nintzen duela 3 egun luze hitz egiten, berak eskatuta eta elkarrizketa ia 3 ordu egon ginen. Bera nahi zituen gauza batzuk argitu, lehenagotik ere noski Belgikan ondo ezagutzen dute bereziki Euskal Herriaren da Kataluniaren, ez dago esplikaziorik eman beharrik, ez da Kataluniaren prozesuak eta Euskal Herrikoak aspalditik. Eta horren ondoren nahi nuen jakin berak nola agertzen zuen hori. Eta ikusi dut lehenengo agerpen bat, berak egin duena, eta irakurriko du frantsesez, berako idatzi duelako, eta gero azaldu ez da. Gure aldarria zein den da dio, le droit à décider du Pays Basque. Le droit à l'autodétermination qui ouvrirait la voie à un référendum sur l'indépendance. Hau da, honek oso argitz egin du. Erabakitzeko eskubidea zer da? Autodeterminazioa referendum bat, eta gainera independentziarako bidea zabal dezakena, ez da? Jode, txapo, esan nahi dut, halako kasetaririk Espainia osoan ez da aurkitzen, eta Frantzian ere ez, eta halakoak etortzea, eta gainera kasetari oso saritua eta oso ezaguna da, bera. Brabant, ez da irakaslea ere bada esan bezala logainan. Orduan, autorie bada, horrek idazten duena oso baliotsua da guretzat, eta hori Belgikan agertzea, nik uste dut balio handiko gauza da. Horrekin esan nahi ditu bi gauza. Frantzia eta Espainia estatu inposatzaileez aparte, munduan beste estatu asko daude. Uste dut 180 estatutan eman dela informazio zuzena Euskal Herrian turrak izan dituen, eta 180. Hau da, ia guztiak. Eta informazio hori minimoki objektiboa denean, jendeak ulertu egiten du, eta ulertu egiten du zer eskatzen dugun, da ze lotura daukan horre gainera, saletasun ikaragarri edatu eta ikaragarri positibo batekin. Nik ikusi dut, hemengo saleon agerpena ere oso positiboa dela nazioarteko prentzan. Eta Guardian ere ikusi dut, eta hainbat medio importanteetan oso irudiona eman da, eta beti lotu da kirola, espainolek eta ebitatu nahi izaten dute hori, ez dute ebitatu, kirola eta gure errebindikazioak herri bezala. Hau da, laburtuz esaten dutena, hemen herri bat dago, bere nortasun propioarekin, da nahi du independentzia, eta horretarako bidea ematea nahi du. Zain zuzen ere, justu gure esku ere horretan buru belarri aritu da, Turra Euskal Herritik abiatuko zela ez, jakin eta jarraian gaur ere justu ez, bidasoa zeharkatuko du txirrindularitza lasterketa honek, eta espero da baita ere ez, orain bat aldarri agertza batez ere, nola azken finean ez, Euskal Herriko muga administratibo hori zeharkatuko delako, espero dugu beraz ere ez, giro aparta bertan. Bai, eta gainera uste dut ere, negoen pentsatzen planteatzeko ere bai hemen, alde batetik kasetariekin nik ere gero jarraitu duen ere telebistan tarte bat aurkezpena Telebista Espainolan. Eta ez zeukaten itzultzailerik. Eta egon ziren denbora gehiena, kasetaria zegoen, esaten, ez dut ulertzen zertan ari diren, baina, eta esaten duen, telebista publikoa izan da hizkuntza ofizial bat, este dut minimoki, esan como, nengoen pentsatzen daren, etorreta hori, muga eta plantamendu politikora. Uste dut ere bai, nik azpimarratuko nuke, eta uste dut ere hemen, nik uste dute bentsateko izpenean eta kokapen politikoa orokorrean, EAJak egin du plantamendu egokia bentsat. Eta nik uste dut ere bai hortik atera behar dugula, atera beharko genukela, ere irakaspen bat, eta dela, olako evento batean ematen ezen, bentsat mosten ez denean aldarrikipen politikoa, konkretunetan herri modua, baina egon dira beste aldarrikipen batzuk, inkluso erabiltzen edo bidea ematen zaionean herriari, olako evento batean ere bai, planteatzeko ez, nik adibidez pentsatzen duen larru mantean, gaur Bilbo, bada Euskal Herriko, hiriburu politikoa, administratiboa eta simbolikoa, baina munduari begira, Saniririan Bilbon, mundu oso dago begiratzen hemen dagoela herri bat, garela euskaldunak, eta nengoen posik, alertatik gero esan dut, badaudele beste elementu txarra baina zaten duen, ikasi beharko genuke ere, bajartza ere bai Bilbo eta kasu honetan Bilbo, eventuaren erdian eta jarritare bai Euskal Herri hiriburu moduan ere bai, gauza oso positiboa da.
Eta zoritzarrez, mozten direnean aldarrikapenak, segurazki, egongo zen, beste giro bat, berdin zaite, tur edo beste eventuetan, ze azken askotan politikoki, zentzurako asmoa beti dago, eta saiatzea dena mozten, eta uste dut modu positiboan egin dugula. Eta gero mugarekin, berrire esanguratxoa, gure esku egongo da hor, adirazteko herri bat garela eta Karmelok esan duen moduan, Baionan amaitzen dela gaur etapa eta hori ere Euskal Herria badela, baina gero baitu evento batzuk aurrekoan entzuten duen justo muga horretan kendu dituztela gendarmeriako kontrol guztiak egiten direla migrantei begira. Eta esate du betu, eventoen indarra. Eventoa datorrenean posiblea da orain eskubidoiek berreskuratzea, eta mantentzen den bihar eta etzi mantentzen den garita gabe. Bai, ondo apuntatuta dago, nik uste muga artifizial da inposatu hori, muga da herri batentzat, Euskal Herriarentzat, da muga da etorkin askorentzat, da gainera oso arriskutsua, ez da, bidasoa bera. Eta orduan, nik uste dut hori nolabait nabarmentzea oso interesgarria dela. Eta Carlosek esan duen aritik, hori da, Jaurlaritzak eta kasu honetan sensibilitate puntu bat izan dute, nik uste dut. Besterik gabe egiten usteko, ez da, nahikoa da hori askatasuna eta egiten utzit ez agertu kontrara Estatu Espainiarrekin bat eginda, normalean egin ohi duen bezala, ez da, egiten utzi, bale. Da egiten utzi horretan agertu dira hainbat elementu, hemendik aurrera kontuan izan behar ditugunak eta izan behar dituztena bereik. Bata da ETB. Bueno, ETB-en Jaurlaritza daraman politika euskararekiko eta euskal kulturarekiko eta komunikabeekiko katastrofikoa da. Nolabait esan. Hola, argi esateko da konzeptu batez katastrofikoa da. Euskara galtzeko guztia dauka eta gaztelera inposatzeko bia librea ematen diote, normalean. Bueno, aldiz orain ikusi dugu ETB-ko zenbait profesionari oso modu bikainean jokatu dutela bereien papera turrean. Eta nik nabarmenduko nuke, aurkezpenean egon nintzen, da beraekin hitz egiten ere bai, ze ni ETB-ra joaten nahi zainbat programa egitera albiste eta eztabaida programak eta bar, eta Xabier Usabiaga. Xabier Usabiaga izan zen mundu mailan turrari lehenengo hitzak zuzendu zizkiona aurkezpenean. Euskaraz esan zuen. Eta gero, dana egin zuen euskaraz, inglesez, oso modu egokian, da norbaitek, Carlosek, aipatu duen bezala, euskara bera ulertzen ez zuen zenbait espainieraz mintzatzen zenean, erantzun zion ere espainieraz. Nik uste diplomazia maila ikaragarri ona, profesionaltasuna handia, eta nik uste txalogarria dela. Orduan, honek zer esan nahi du? ETB-en bertan, egunero guztiz murriztuta eta neurri batean ahoa estalita dauden hainbat profesionari euskaldun, bikaina direla profesionari bezala. Da hori beraz, irauli daiteke ETB-en bertan, eta esan eman egoak ETB-ri, euskarazko ETB-ri, ETB bati eta Euskal Irratiari eman egoak eta ikusiko duzue noraino egiten duen egaz, ez da? Hori da, mezu bat zuzenean EAJ-ko jenteari eman behar zaiola, eta Jaurlaritzako jenteari. Utzi herri honi libre egaz egiten da ikusiko duzue. Da hori ari da gertatzen, ari da herria libre egaz egiten, ari gara eta begira emaitza zein den. Nik uste dut hortik ondorio positiboak atara daitezke. Eta gero kontrakoak ere bai. Kontrara zer suposatzen duen, da hau ere ondorio politiko argia da, zer suposatzen duen aukera hori dagoenean, herritarrak, euskaltzaleak, naziogintzaren defentsa egin nahi dugunok, elkartzeko aukera dagoenean, ze tamala eta ze kaltegarria dan EAJ berak, hartzen duen aukera beti, aliantza hau elikatu beharrean, arlo politiko instituzionalean ere, justu horren kontra daudenekin aliantzak egitea edota oraindik ere apartheid linguistikoak mantentzen dituztenekin aliantzak indartzea, ez da? Da honen kontra daudenekin ikuste hor ondorio politikoak atera behar ditugula guztiok ere.
Ez gero ere aipatzea, turra hasi bezperatan, foku handi bat ere bazela ertzaintzaren gainean, mehatxuak egin zituzten, ez zela turrik euren eskakizunak, betetzen ez bazin eta bar, eta azkenean ikusi dugu, ez dela ezer gertatu, horren inguruan ere ez dugu dagoeneko albiste gehiagorik, bai aipatzen zela, uneko handi batek bajak eskatu zituela turra hasi eta disposizio horietan ez egoteko, edo tira uneko 50 bat hasi zela lanera joan ez ziren ertzainen kopurua. Espero zenuten zuek zerbait ertzaintzaren bueltan turrarekin, ala? Ni lehenengo señalatzea, inzuzen ere, askotan igual batzuk uste dutela direla imprescindibleak, eta gero ez dira horren beste. Nik nintzen pike bidean, jendetza zegoen hor, eta guk esaten genuen hemen, ez 10, ez 20.000 ertzaintzarekin. Hau kontra, jendeak nahi badu, hau ezin da kontrolatu orduan. Bat, Euskal Zaleak bagara ere bai nahiko arduratxoa zarretarako orduan. Ezen beharrezkoa egotea horren beste polizia bidean. Gero, jartzea mai gainean turra egiteko funtzionario publiko asko egon dira lanean, eta adibidez hor ikusi halko genuke zenbat bajartu diren, eta zenbat soldata extra ordendu ditugu larun batean, baina behar dira, ni gandean hartu duen bizikleta, zegoen errepideko bazter guztiak garbi. Behar dira jendea garbitzeko, behar dira udal langileak antolatzeko, behar da jendea egoteko, eta behar da polizia, bai, baina ez dira ezinbestekoak. Orduan, uste dut batzuk eman diotela bere buruari paper bat, gero geratu dela nahiko agerian, bizitza aurrera egiten duela, ez badago edo baldin baude bajan, eta gero, bigarren irakurketa politikoa, eta nik uste dut haiekin balutera valorazio bat dela, mehatxu edo jarrera, nahiko matxuna eta mehatxatzen, eta gero ez dela emon, eta ere, uste dute kontrolatu dira Euskal jendartean, ez dagoela babes bat oso orokortuta justo kolektibo honekiko. Orduan, uste dute turraren arira beste kolektibo batzuk ere bai atera diela palestrara, eta jaso dutela babes gehiago, eta normala da, nik uste dut horren artitz egin dugula, evento bat dagoenean tur moduan herri honek aprobetsatzen du egiteko aldarrikapen bat nazionala, baina baita ere aldarrikapen sozialak ere hor daude, eta ikusi agertu da irudia Urdaibaiko Guggenheinarekin hori, baina errepidan zeuden aldarrikapen pilo bat, eta normala denaz kolektibo guztian nahi dute aprobetsatu erakusle hori bere aldarrikapena jartzeko mai gainean. Eta kasu honetan, ertzaintzaren kolektiboa ostegunean izan zuten oihartzu minimo bat, eta hortik aurrera. Zebez. Baina aipatu zuen bezala beste hainbat justu Bilbon bai ostalarien protesta izan zela, ez da Suitzaiak ere grebagun pare bat egin zituzten, aipatu izan dute sindikatuek jarraipen nahiko zabala izan dutela, gainera ostalaritzakoa justu bai izan duela eragin zuzena, ez dakit ez talde askok agian bazkaltzeko toki aldatu behar izan zutelako eta barrak, ez da hitzuk Carmelo espero zenuen bestelakorik. Baina, guztiz normala da gainera, aldarrikapen horiek egitea, ze bosgorailu handi bada, milioika eta milioika personak adi-adi ikusten dute hori, eta ordan normala da gatazka bat dagoenean, gatazka hori aurkestea behintzat, halako bosgorailuen aurrean hori oso normala da, eta ikusi dugu Bilbon bertan, aipatu dituen kasuak, ez da. Ertzaintzarena aparteko puntu bada nik uste dut. Ni bai keskatzen hau, eta ikusten dut keska handi bat dagoela hemen, herritar askoren inguruan zergatik. Fondoko arazoa dago hor. Ertzaintzan agertu den monstru hori, ze monstru bada, sindikatuak eta ordezkari laborala baino asko zurrunago doa, eta asko sakonago, eta nik uste ertzaintzaren beraren sorrera prozesuarekin eta garapen prozesuarekin zerikusia daukala. Hau da, nola sortu zen ertzaina, no sortu zuen EAJak nagusiki, ez da? Lehenengo Berrozi talde ura dago, talde, nahiko susmagarri ura dago EAJari berari lotuta barne
giroan, da hori izan zen nolabait esan enbrioi bat, baina, klaro, zer zegoen hor, ja horrek ematen zion marka partidista berezi bat, ertzaintzari, da gero, ze akordio eginda, hori ez da inoiz publiko egin, baina ze akordio eginda estatuarekin militar espainiarra sartzeko, eta ez edo nolakoak, Guardia Zibilak, Polizia Espainiarrak sartzeko, hau da, zema dira, eta nolakoak eta ze postutan dira, militar espainiarrak, Guardia Zibilak eta Polizia Espainiarrak ertzantza deitzen den, hau da, herriko polizia euskalduna deitzen den talde horretan. Hori oinarrizko informazioa da, eta ukatu egiten zaigu eta izkutatu egiten da, baina nik inpresioa daukat, eragina handia daukatela, personaia anti-euskaldunak, argi esateko ertzantza barruan, ez da? Eta oso erasokorrak eta eskuin muturreko ideologiakoak, ze hori ikusi egiten da, egunotan sareetan. Zemak jupol edo jusapol edo alakoa daude ertzantza horretan, hau da eskuin muturreko jentea, oso erasokorra gainera, ez da? Hori ez da ertzantzan propio izateko jende multzo bat, ez da? Ordan ertzantza hitz egin dezagun argi, egin behar da berraztertu goiti bera eta hor bestelako ertzantza bat egin behar da. Ez hau, orain dagoen ertzantza hori egongo dira zintzoak, noski egongo dira, eta ni baten bat aukera izan du zorionez ezagutzeko, ez da, halako gatazka batean. Baina hor dagoen hori guztia, iluna baltza, erasokorra, anti-herritarra, anti-euskalduna, hori ezin da onartu jarraitzea ertzantzan. Eta hor gauza batzu larriak, kasetari ezagun bat, Xabier Lapiz, erasotu, mehatzatu, eta egundoko jasarpena egiten diote, hori onartezina da alde guztietatik. Euskal Telebistan lan egiten duen kasetari oso ezagun bat, euskalduna eta euskaltzalea bide batez esan da, ez da? Eta, klaro, hori nik uste dut oso larria dela, ze egiten du Jaurlaritzak hor? Zergatik ez du esku hartzen, zergatik ez du defendatzen kasetari hori, eta guztion eskubidea halako jusol eta jusapol eta halakoak izan ordez hor. Zergatik ez du depuratzen hori? Nik uste dut onartezina dela. Zergatik saiatzen da diruz erosten? Dirua? Ez da dirua hor eman behar dena. Eman behar dena da garbiketa eta argipen bat. Eta aldatu behar da goiti bera ertzantza. Benetan ertzantza izan da hau da herritarren zaindariak. Hau ez da. Hau mehatxua da. Ez bakarrik turraren kontra, herritarren kontra mehatxua. Begira ze portaerak izan dituen hainbat gatazka laboral kanporatu direnean da langileen kontra, baina zer da hori? Eta ze kurrikulum dauka ertzantza horrek, zemat torturatu, zemat erail, zemat ejekuzio extrajudizialak, hori da ertzantzaren historia, tristea. Nok ipini behar du mai gainean hori eta hori guztia garbitu. Ezingo gara demokrazia batean bizi, halako polizitaldekin, hori argi, norbaitek argi esan behar du hori. Eta esan behar da eta insistetu behar da horretan. Hori larria da, ez da arazo laboral bat orain turraren inguruan gertatu dira, ez. Hor zerbait oso iluna eta larria dago, eta hori amaitu behar da. Ziurreniko horre albiste gehiago ere giltziko zaizkigula. Aipatzen genuen hasieran ez, nola baitugun lankideak Irunen eta Laster sartuko dira, ala ere orain polizia hitz egiten gabiltzala bai aipatzea ez, nola iragan aste artean 17 urteko gazte bat tiroz hil egin zuten Nanterreko poliziek, ziurrenik irudiak ere ikusi dituzu, ez dut daukagula bideo bat eta helduko diogu gai horri.
Tira ez dakit zer sentsazio ez, albiste hau ikusi zenutenean, Carlos, ez dakit horixe ez, gainera oraindik ere ez, jarraitzen dute protestek, ez dakit gaur irakurtzen nuen ez, ostiralean adibidez 45.000 polizia desplegatu zituela Frantziako gobernuak, gobernuen partetik ez aitzezpenak soilik protestei, hildakoaren amak ez eskatzen zuen errebolta bat gauzatu zedin. Ni lehenengo albistea, eta bideo ikusi nuenan, esan pentsatu nuen. Lehenengo bideoa dagoelako, bestela segurazki hemen ere gertatzen den moduan, eta polizia berak hasieran esan zuen, izan zela ekiditzeko atropello bat. Orduan, Carmelok ere esan duena, zein den poliziaren jokaera normala, gezuretan ibiltzea eta beti esartzea ardura. Eta gero, bigarrena ere, Frantziaren estatua ez, nola bilakatzen ari da, alde batetik estatu polizial bat, 45.000 polizia kalean, eta baita ere uste dut, estatu prekario bat, edo behintzat, erabakitzen duena nortzuk diren hiritarrak eta nortzuk ez. Hau da, uste dut, hor, aspaldi, badagoela, jendarte sektore oso zabalak daudela bizitzen auzo konkretu batzuetan, Frantziaren erantzutea zuarekin arazo politikoei, nahiko, gaude ja ohituta, pentsioak direla eta, baina, da nahiko errepikatzen den zeo zer, eta uste dut horretzean dagoena, Frantzia eta hemen ere gertatzen dena, azkenean gero eta jende gazte bereziki eta migrantea kasu honetan daudela egunero baztertuta, etorkizun beltzarekin, gainera egunero beretzen duena violentzia estatuen aldetik, ze poliziaren violentzia, momentu honetan egon delako hildako bat bideo batean, baina poliziaren violentzia hainbat kolektiboarekiko dela egunero gertatzen den zeo zer, orduan. Estanda egiten duenean, jendeak esaten du, nik jasotzen dute egunero mespretsua, jasotzen dute egunero violentzia hauen aldetik, ez badaukat etorkizunik, ni erantzuna da, politikoa da, antolatzea, eta, kaso honetan, zuarekin, edo, ikusi dugu ere bai alkate baten etxean sartu dutela kotxe bat. Orduan, gero eta normalagoa izango da olako erantzuna. Eta gero amaitzeko, gaur ere izan delako albistea, herritar batzuk antolatzen diren moduan, gazte hauek edo pertsona hauek eta horrela erantzuteko egon den violentzia polizial horri, ultra eskumare antolatzen ari da. Gaur gauean ere, egon dira, eurek pizkat aldarikatzen Frantziaren babesleak haiek direla. Eta hor ere bai, nola ere sortzen den erlato bat, eskuma eta ultra eskuindarra, eta hemen ere dira patriaren eta guztion ondasunaren babesleak, eta besteak dira barbaroak, ez dira hiritarrak, ez dira migranteak, eta dira bigarren eskalako biztanleak edo hiritarrak. Irakurtzen nuen ere ez, 1.000 gora atxilotu ez gau bakar batean, ostelen esaterako, eta horietatik erena adin 18 urte bete ez duten gazteak. Hori da. Hemen maila asko daude, ez da, azterketarako eta guztiak oso sakonak. Nik uste, oraindik ere ez gara konturatu hemen, baina honek daukan dimensioa, krisi dimensioa, estatu frantzesean ikaragarri handia da. Ez da bakarrik Macrone bertan bera utzi duela Alemaniara egiteko zeukan bidaia ofiziala, horrek asko adierazten du, ze Macronentzat Alemania eta askorentzat Alemania da Europar Batasuneko burua, eta bertan bera utzi behar izan du, eta horrek adierazten du gauza asko, baina hori baino gehiago, 17 urteko mutiko bat, Nael, kotxean doa, dalako batean, irudietan ondo esan du Carlosek, eskerrak irudia zeudela, askotan bideoa dira
demokraziarako, herri demokraziarako oinarriko elementu bihurtu dira. Ze poliziak eta gobernuek gezurra esaten dute, gezurra, eta izkutatzen dituzte, babestu egiten dituzte, erailketa nazkagarriak hau bezala. Ikusten zen burura nola armarekin apuntatzen zion, da gero nola egiten duen tiro, ezta? Ikaratuta dauden gazte batzuk kotxe baten barruan, hombre. Eta horren atzean, nunbait, bazegoen poliziaren portaeraren aldaketa bat okerrera, ja, agindua esaten, hauen kontra tiro egin behar duzuenean, tiro egin. Hori agindu bazen nunbait. Klaro, orduan hor ze gertatzen da, ez da? Fondoko arazo larri bat. Zergatik gertatzen da hori, eta zergatik etorkinekin behin da berriro. Garai batean estatu batuetan gertatzen zen, orain Frantzian zergatik, ez da? Bueno, hor dago arazo importante bat, bigarren arazoa pentsatzeko, Nanter. Nik entzun nuenean Nanter. Zerekin lotzen nuen nik neure buruan Nanter, unibertsitatearekin, unibertsitate progresista batekin. Hain justu ere, 78 aspaldiko maiatz hartan, iraultza, benetako iraultza bat gertatu zen beste Nanterren. Hor unibertsitate oso progresista zegoen. Ikasle eta irakasleak nahi zuten mundu aldatu. Eta Europa demokratizatu eta sozialismoa ekarri. Hori zen oinarria, ez da? Eta kapitalismo usteldu hartan, ja orduan ustel hartan zegoen miseria guztia salatzen zuten, da mundu bat ekartzeko proiektua zeukaten, ez bakarrik ametsa, ez da? Halako batean entzuten duzu orain Nanter, eta da justu kontrakoa. Hau da, egundoko bereizkeriaren eta gazte askoren kriminalizazioaren eremu bihurtu dute, eta apartheid bat egin dute, apartheid bat. Lehenego Afrikan zegoen, baina orain Parisen dago apartheida, ez da? Claro, non, oso importantea da. Paris izan da historian, nolabait esan, da Frantzia osoa, eskubideak errebindikatu dituena, gizabanakoen eskubideak, konzeptu oso importanteak filosofia, zuzenbidearen filosofian sortu zituen, situaian, zer da situaian? Edozein herritar eskubide guztiak bermatua dituna. Baina, klaro, bilakaeran situaian bihurtu dute zuria, frantzesa, nazionalitatez eta noski dominantea. Horda, Macron bera zer da? Situaian bat zuria dalako, frantzesa dalako jaiotzaz, eta ezaugarri hoie ditulako. Da besteak ez dira situaian. Besteak dira la banlieue, esaten dute. Hor, la banlieue, Nanter bihurtu dute, unibertsitate progresista izatetik la banlieue. Eta hor edo zer egin daiteke. Claro, ze gertatu da, matxinatu egin dira. Hau ez da istiluak, ez, hau da matxinada bat. Hau da revolta bat. Eta kategoria hori guk ere eman behar diogu. Hau ez da, hau da iraultza bat. Eta iraultza justifikatua. Zer milioika persona, Afrikatik etorritakoa batez ere, argeliarrak, non kolonia izan zen da oraindik ere baden, neokolonia frantziarena, Mali eta beste hainbat lekutatik beltzak edota zuriak, baina zuri beltzaranak, ez da, marrokiarrak eta frantziarra sartu diren zergatik. Kolonizazio guzti horren nolabaiteko ordaina bilatzen, hau de, zuek lapurtu duzue Afrika osoan mendeetan, gu orain hona gatoz bizitzera. Claro, eta esaien hartzen. Eta hor dago fondoko arazo egitura larria. Frantziak lepotik ordainduko du eta larrutik ordainduko du egiten ari dena. Larrutik, hori ezin da horrela gelditu. Hor benetako iraultza bat gertatuko da, eta gertatu behar da. Eta adigu ere, iraultza izan daiteke kontra iraultza. Lepenistek irabaztea, izan daiteke. Baina izan beharko luke iraultza benetan, iraultza demokratiko bat, da ziutatan bihurtu han bizi diren guztiak. Ez dako hauek ere badute asko ez, lehen aipatzen dituen gure muga administratibo horietan gertatzen denaz, eta injustu esaten diate badugula prest kameraren beste aldean, ekin Adorra Sagasti. Eguerdion berriz ere, txo? Bai, eguerdion, hementxe irantzu Pereiorekin, gure eskuago ekimeneko bozera mailarekin. Aurretik aipatuko dizugu badugula nolabaiteko azken ordu bat. Jakin bagenekien gaur goizean oinezkoen zubia, Luis Companys, Kataluna, foren exekutatuko zuena, entregatu zuten zubia oso, denbora luzez berritze lanetan edo, itxeta egon ostean gaur goizean saldu dute. Bazirudien, akaso
keinu simboliko bat izan dela, Gipuzkoa eta Lapurdi aldeko muga igarobidetako bi auzapez edo alkateena, baina jabetu gara ondoren bazetorrela beretako itxiera, beraz, oinezkoek badute nondik pasa, baina ikusten duzuen bezalaxe, erabat itxita dago momentu honetan Santiago zubia, eta bertaratzen diren jarraitzaileek ezin izango dute zubi gainean batu, honezkero irudietan ikusi ahal izango duzuen bezalaxe, gerturatu dira hainbat eta hainbat, ez ezaguna aztu, arratsaldeko 4etan dela igarotzekoa, Frantziako Turreko Euskal Herriko azken etapa, Baionan bukaera edo helmuga izango duena. Irantzun, arrakastatxua dela aipatzen genuen egunotan Euskal Herria mundu zabalera, leiho handi bat zabaldu dela, eta arrakasta itzela izan duela Euskal Ikurrekin, erabakitze eskubidearen aldeko aldarriaren, esan dezagun defentsa ikusgarritasun horretan parte hartu duen jendetzak. Guk deia egin dugu gure eskutik eta herriak erantzun du, eta horren errudun bat egotekotan herria besterik ez da, zorionak eman behar dizkiogu herriari. Egia da egunotan irudi asko ikusi ditugula, larreak, mendiak, errepide bazterrak, metropoliak, egia esan da, deigarri izan da, ikurriñak, ikur antifasista ere baden horrek mundu zabalera zenolako jauzia eman duen. Bai, denetarik ikusi ditugu, pintadak, kartel aldaketak, eta hori herriaren esku dago. Irudimentsuak izan dira, umoretsuak, asko baita ere, edonola ere. Gaur azken txanpa honetan, mezu bat argi eta garbi zabaldu nahi izan duzue, muga hau, gaur itxi egin diguten, muga hau, kale girari itxi dioten muga hau zubi bilakatu behar dela. Bai, azken txanpa esan dozu, baina horrekin ez dago bat ere ados. Askoek esaten dute gaur turra hemen Euskal Herria mukatu egiten dela, baina ez da hola, gaur oraindik hemendik pasatuko da Lapurditik, eta eguenan ostegunean Zuberoatik. Zubiri honen inguruan guk beti defendatuko dugu zubi bat izan behar dela, eta ez muga bat, inposatu nahi izan digute muga bat izatearena, eta horrek ezberdin egin nahi izan digute alde horretan egon daitezkeen pertsonak eta alde honetan egon edo gauden hori. Guk uste dugu denok herri bat garela, muga baino zubia izan behar duela, eta aldarrikatzen dugu gaur hemen gure esku denok herri bat izan da, denok erabakitzeko eskubidea batera burutu behar dugula. Eta zentzurretan gainera, eskubide guztiak guztiontzako, zoritxarrez Euskal Herriak bere estretxo propioa baduela, aipatu izan dugu, gidasoa da horren lekuko, pertsona guztientzako eskubide guztiak ez da den inorre alde batean geratu ez da. Hori da, gure eskun denontzako lekua da. Denontzako esaten dugunean denontzako, berdin dio kolorea, berdin dio arraza, denontzako. Europatik ere sartzeko bidea baldin bada, gure herrira sartzeko bidea da. Eta holan esan behar du, denok batera, etorkizuna denok burutzen. Bukatzeko, aipatu duzu, Zuberoa ere zeharkatuko dela, Frantziako turrak, ez dugula ahaztu behar. Inoiz baino euskaldunagoa izan den Frantziako tur honetan, aurretik baina ikurriña eta erabakitze eskubidearen aldarriak gehiago ikusteko aukera izango dugu, azteke ez dugulako utzi behar, Pirinioetako salto guzti hori geratzen dela, beraz, pentsatzen dugu aldarriak eutsiko diola, behintzat turrak iraungo duen egun batzutan zer. Hori espero dugu, erabakitzeko eskubidearen alde jarraituko dugula lanean eta herria jarraituko duela erantzuten. Irantzu Pereio, gure esku dago, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Alaxe, hauxe momentuz Santiagoko zubi honetan kontatzeko duguna, irudia behintzat ikus dezakezuen bezalaxe, bertaratu diren zaletuena da. Kale jiran parte hartu duten asko badira, oraindik ere, hemen geratzea erabaki dutenak, kale jirari bidea eten diolako, polizia frantsesak, oinezkoen zubian, hemen alboan dugun, lehenengo zubi horretan, eten egin dute, bertan gainera, antidisturbio delako, polizia frantsesaren talde bat gerturatu da, eta kalejea bertan bukatuko da, Pirretxe eta Porrotxen adierazpenera izan da, polizia gutxiago, kroketak gehiago ere entzun diegu, Pirretxe eta Porrotxe eta Marimototxi, eta umorean eta aldarte honean, hemen ikusten dugu, eguzkipean, asko direla, gaur arratsaldeko 4etan esan da bezala, Baionan helmuga izango duen Frantziako turaren Euskal Herriko azken kilometro hauetan, berriz ere, ikurriñak nagusi izango dira, eta giroa nola ez aparta. Disfrutatu giro hortaz, ekin irantzun mila esker eta hurrengora arte. Aipatzen zuten ere nola saiatu diren, kale jiran ez, zubi hori pasatzen eta
jendarmeak bertan naiz da ez, 40.000 egon beste leku batzuetan desplatuta horretarako ere izan dute tarterik. Justo lehen, holan hasi, zola esaldia hasi dugu holan ez, esaten bidea ematen zaionan herriari, erantzuten dela herriak eta horrela, eta kasu honetan, erabaki dute simbolikoki, azkenean, aldarrikapena hor dago, hau zen simbolikoa, sarkatzea zubia, baina, erabaki dute hori debekatzea da mostea, eta ondo dago humorarekin erantzutea olakoari, eta hortik aparte uste dute garrantza dela hori, egitea, esan dugun moduan, herri moduan zenolako erantzuna egoten ari den, oraindik geratzen direla gaurko etapa eta ostegunekoa, eta jartzea nazioarteko agendan gure aldarrikapena. Bai, nik uste dut hemen nabarmendu egiten dela Estatu Frantziarrak aurreko puntuan esaten genuen, ez da, arazo egitura larria ditula estatu horrek, hexagono horrek, eta neurri batean bere historiako pasarterik interesgarrienak gezurtatzen eta ondoratzen ari da, ez da, eskubidenak eta zituaian konzeptu horiek eta egalite, liberte, fraternite, ari dira bereiek ondatzen, ez da. Eta zergatik, arrakalak hor daudelako oso nabarmen. Gogoratuko duzue, dano gogoratuko du jaka horien mugimendua. Horasi zen Macronen Frantzia hori, urre egiten da ondoratzen, ez da, gero erretraten inguruan, nolako mobilizazioa eta gatazka hori ere matxina da bat izan da, eta da erretraten ingurukoa, gero etorkinena, ikusten ari gara, Parisek zu hartzen du, esaten zen aspaldiko obra batean, eta zu hartu du, Parisek eta Lyonek eta Marseillak eta hainbat haimakirik, eta orain herria nazioak eta hizkuntzak justu hexagono horrek daukan jatorrizko akatz larria edo jatorrizko pekatu hori ari da nabarmentzen, eta ezin dute jarrera natural bat hartu, jenteari utzi lasai pasatzen eta agertzen hegoaldean gertatu den moduan, ezer istiluri gabe, agertzen beraien nahia eta nortasuna, eta hor poliziak eta itxi eta barrerak eta hartzen dituzte. Hoie dira Frantziar estatuaren age nagusiak, eta age horietatik ezingo du aurrera egin politika horiekin. Hori hola dago, nik uste dut guk egin behar dugula aurrera, gure naziotasuna, naziogintza, gure hizkuntza eta gure herritartasuna frogatuz, da bereiek nekez egingo dute, hau da, frantzesez ere Pays Basque esaten zaio, zer nahi dute, Pays Basque da Euskal Herria. Orduan, zer nahi dute, ez da? Eta Euskara hor dago, eta ikurriña hor dago, Leclerc horren ondoan ikusten duzu orain bertan ikurriña, orduan, zer nahi duzue? Ito nahi duzue gure nortasuna, ezingo duzue, ito, ez da? Jendarmekin ez behintzat. Nik uste hor Macronen politika propioki eta Espainiar estatuak eta Frantziar estatuak ure egiten dute, ze nik susmoa dut hemen Espainiar estatuaren konplizitatea ere badagola, muga hori izteko. Orduan, ure egiten dute eta frakaso bat egiten dute herria mobilizatzen denean. Eta nik uste frakasoaren beste politika ofizial, estatuen politika ofizial horren frakasoaren beste seinale bada hori. Nik susmoa du gainera, eta, irakurri genuen, eta Frantziako turraren zuzendaria berak ze azalpen interesgarri eman zituen, ez da? Prentzaren bidez, Garan eta Berrian da egindako elkarrizketetan. Eta nik susmoa dut Christian Prudhomme, gainera deitura historikoa dauka, Prudhomme hori, ez da? Christian Prudhommek askoz hobeto ulertzen du eta askoz jarrera koherenteagoak hartzen ditu turraren zuzendari orokorrak estatu frantziarrak eta Macrone paino. Orduan ikuste gauza lehertuko zaiola Macroni. Kontua da kontuz, hemen ere ametzik ezin dugu egin nondik lehertuko den. Bai Frantzian eta bai Espainiar estatuan nondik lehertuko den. Ez ote den lehertuko
eskuin muturrerantz eta eskuinerantz. Hori da benetako arazo bat, eta euskaldunok hori kontutan izan behar dugu. Da horrek, bultzatu behar gaitu gainera gehiago, Euskal Herri barruan, hemen, gure arteko herritarren batasun sendo bat egitera, sendoa, propioa eta progresista egitera, ze beharko dugu, koiuntura historiko honetan. Itxaron beharko dugu alako lerketarik ala ere, eta bai bukatze aldera aipatzea ez, justo Irundik sartu zaizkigula lagunak, nola iragan ostrialean alardea ospatu zen bertan, eta alarde parekidearen lehenengo saiakeratik ez, 27 urte pasa diren honetan lehenbiziko zalkateak agurtu egin du, ez dakite irudi horiek ikusi dituzuen. Bai, eta gaur ezpen egotea hemen Zurine Rodríguez hori komentatzeko, zoritzarrez bi gizon ere egonda, baina bentsat, nik uste dute alde batetik, instituzioa izan barko zen eskubide baten berme orain egitea, nahiko aderezgarria dela, ez dute, belandu eginda, baina instituzioa izan barko zen abanguardia eskubiden defentsan, eta kasu honetan esan dugun bakarra da, ez dela izan. Orduan, ez dugu, ni bentsat, uste dut ez dela txalotu behar, berez egin behar dena. Osa, ondo, ez diot emango Santan hori pin edo txapa berezirik, agian da egun historikoa, eta borrokaren lorpena dago kalean, duztute Irungo emakumeek lortu dutela behartzea udala edo kasatan Santan hori, eta egon dira zindegotzi guztiak harrera egitera, baina harrera berez egin beharko zen. Orduan ez du egin ezer berezirik, baina onartzen dut, dela zense historikoa, eta uste dut fokoa jarri behar dela, hainbat urtetan borrokan eta kalean eta guztiaren kontra borrokan egon diren emakume horietan. Alarde parekidean ez gertzak jende gehiago bai badagoela, ez? 1900 pertsonak hartu dute aurtengoan parte, minutu bat esaten diate falta dela bukatzeko, Carmelo? Bai, begira, nik oso kritikoa izan behar dut Santanoren jokabide horrekin. Nik badakit urte luzeetan hain jasarturik eta zigorturik egon den parekidearentzako ematen duela pausu bat aurrera eman dela. Nik ez dut uste, nik ekitaldi elektoralista ikusten du Santanoren aldetik, segin du 21 urtetan. 21 urte ez dira bihazte, ez da zer egin dut, orain dator balkoira alako keinu bat, txapela gorria jarrita keinu bat egitera, Franco egiten zuen antzekoa, por cierto, ez da horrela, hori ze keinu mota da, ez da, ez, hemen arazoa beste bada, eta da, berak justifikatu nahi izan du, eske orain bake soziala dago, ez da egia gezurra. Ekailaren 22an kriston istiluak egon ziren San Juan plazan, eta hor ez dute zer egin, eta hori lotzagarria izan zen. Alardea, egitegotan egin beharko litzake, alarde bakarra eta guztio berdintasunean, eta hori da pausu bat. Eta Santanorena da, nire ustez, broma bat. Honekin hemen utzi behar dugu gorko solasaldia, eskerrik asko Carmelo eta Carlos, gaurrekin izatearen, eta orain jarraian eguneko albistek komentatuko gara.